Eta bere eragozpen guztiekin nik esango nuke orain dela 10, 20, baino orduan baino hobeto gaudela, gauza askotan. Eta orduan uste genituen gauza batzuk ez dira bete, baina uste ez genituen gauza asko gertatu dira. Eta nik uste esperantza horri holtzu behar digula, hemendik 10 urtetara, hemendik 20 urtetara, gauzak egongo dira. Beste fase batean, baina euskal kulturak eta euskara sortutako kultura egongo da gaur egun dagoen bikaintasun mailan edo gorago, eta irabazi behar duguna da jendea konturatzea eta jendearen atxikimendua. Hor daukagu nik uste desafio nagusia. Eta sortzaile eta interpretari berriak euskal kulturara gehitzeko ilusioa ere eustea. Alde hortatik, uste eta baikorri izateko aukera badugula, oraindik ere badaulako jende gaztea eta jende eta gauza berriekin inguratzen da jende eta oso jende freskoa eta oso indar handikoa, ez? Nik uste dut gauza oso ederra gertatzen ari dira. Eta gehiago izan daitezen saiatu. Bai. Hortantxe, aritu beharko dugu? Bai. Elkarren ondon edo.